Ongi etorri txirrindulariak web saiora asteartea da eta gure astearteroko saioa dugu, baina aste honetatik aurrera berritasun berri batekin gatorkizuegu. Badakizue urtea hasi genuenetik, astelehen eta asteartetan bi bideo argitaratzen genituela, astelehenetan elkarrizketa bat euskaraz eta asteartetan gure txirrindulariak web saioa. Pentsatzen egon gara eta gure lankarga asumituta ulertu dugu hoberena dela bi bideo hauek batzea eta asteartero bideo bat argitaratzea euskarazko elkarrizketa batekin txirrindulariak web saioaren baitan. Beraz, orain astero bideo bat izango duzue, txirrindulariak web saioa eta bertan euskarazko elkarrizketa bat izango duzue. Baina lehendabizi eta txirrindulariak web saio guztietan egiten dugun bezala, gaian sartu baino lehen, goazen errepasatzera Euskal Errepideetan zer gertatu den azkeneko asteburu honetan, badakizue Espainiako Kopako proba izan dugula Beasainen eta baita ere Euskaldun Txapelketako bi lasterketa bat Laukizen eta bestea Lizarran. Eta orain guazen gaurko gaiarekin eta guazen gaurko elkarrizketarekin. Elkarrizketatuak ez du aurkezpenik behar, Pello Bilbao da, Bahrein Victorious taldeko txirrindularia, goi mailako txirrindularia mundu mailan eta euskalduna. Eta horregatik berarekin egon izan dugu gaur, batez ere denboraldi hasiera bikaina egiten ari delako, nabarmentzeko UAE-ko turrean 3. postua lortu duela, sailkapen nagusian eta baita ere Strade Bianche klasikoan 5. postua eskuratu zuen. Beraz, gaurkoa Pello Bilbao da, Gernikarra, ongi etorri Pello, eskerrik asko gurekin egoteagatik, eta aipatzen genuen bezala hasieratik hasita denboraldi hasiera bikaina egin duzu, nola joan zaizu? Bai, gustora egoteko modukoa, ez? Azkenien hasieratik garrantzitsua zen niretzako, ondo hastea, azkenien aurre denboraldia ondo prestatu naben, denbora asko barik bebai, aurreko urtean turretik lehiatu barik, eta garrantzitsua zen hasieratik ondo hastean euretzako. Horretarako prestaketa on bat egin dugu, negua oso ondo joan da, eta hasieratik eukiote horre helburu garrantzitsua marketa, bata Estrade zen, urrengoa itzulia, Euskal Herriko itzulia izango da, eta horretarako ondo hastie eta gustora lortutako maitzekin, azkenean UAE-ko podiuma pizka sorpresa izan zen bebai, ze berez egon behar, baina taldeantzako badakite karrera horrek asko balio da bela, eta hor lortutako podiume garrantzitsua bai neuretzako eta bai taldeantzako batez be. Iazko denboraldian eta koronabirusaren egoeragatik denboraldi hasieran txirrindulari asko eta talde asko indar guztiekin eta oso fuerte hasi ziren lasterketa gutxi zeudelako eta puntuak nahi zituztelako eta emaitzak nahi zituztelako lortu azkar 2020koa kaos bat izan zelako. Aurten berdin esaten ari da, jendea berdin hasi da oso indartsu eta lasterketa guztiak lehiatzen, pixka lasaitasun bilago dago tropelean. Ez dakit, nik ikuste dutena da, azken urteetako joera dela, egutegia hasieratik bukaeraraino, ziklista asko keuneko unean lehiatzen da bela, ez? Nik uste ez dagoela lasterketarik pixkate maila bajoagoan, batez World Tour mailako karreretan maila sekulakoa da.
eta ez die parkatzen, aurton be oso intenso hasi da urtie, eta bueno, esango neke bai arazo asko tarteko, ez? Ba, ziklista asko ondino bai koronavirusagaz ba, bueno, ikututa ondie, beste batzuk ba, Paris Nizan bezala hainbeste erretiratu behar izan die, ba, arnasketa arazoak direla, edo bronkitisak, eta bat eta beste, orduan ba, bueno, nik uste, ba, holako gauza pasatzen dira bai, ba, forma oso onena zauzenean, eta pixka gorputza limitean dagoenean. Azken astea Italian pasa dezu, Tirreno Adriatiko eta Strade Bianchen bosgarren postua lortuta, nola izan zen zinako lasterketa? Bai, ba, benetan begiz jota eukinaben lasterketa hori, eta ondo prestatu nintzen, horretarako ez, entrenamentu espezifiko batzuk egin abezen bai, eta bueno, motivazioa oso altua eta oso berezia izan da ez, karrera hori prestatzeko. Eta, bueno, pixkate lastima ez, gauzak ezien ba, perfecto atera, azkenean, ba, bueno, egize da lasterketa horretan faktore asko dauzela lasterketatik kanpo utzi altzaitzuenak edozein momentutan, eta, bueno, erorketan parte izan nintzen, baina lortu genuen berriz aurrera bueltatzea, inongo arazorik barik. Eta gero ba, momentu erabakigarrian, Pogačarrek erasoa joanean, ba, bueno, zulatu bat eukina ben, eta bueno, apurat lastima horrekin geratu nintzen, ba, hor zulatua izan ezean, ia noraino heldu ahal izango nintzen, ia gai izango nintzen beran erasora irten eta beran gurpila hartzeko, ba, bueno, pixkat duda horrek geratu jatezen. Eta azkena, ba, bueno, bosgarren postu batekin konpondu ahal izan daben lasterketa, azkena, ba, ez dala emaitza txarra, baina, bueno, benetan, ba, podiumera salto egiteko gogoekin geratu naz. Eta, bueno, hurrengo urteetarako pendiente geratzen da. Bai Estranen, bai Tirrenon ikusi duguna da, Pogačar nagusia dela, ez dagoela inor tropelean bera jarraitu ahal duenik, ez? Bai, azkenean dagoen lasterketa bakoitzean ikusten da, berak nahi da bezala dominatzen da bela. Eta ez dakigu, ez, non bukatuko dan beren ba, bueno, nagusitasun nabari hau. Azkenean orain barreto polita dekoz, San Remo eta Flandes egingo deuz lehen aldiz, eta ikusi beharko da, noraino heltzeko kapaz danez, baina nik uste oindeko nagusitasun horregaz beste ziklista guztien gainetik puntotxo bat dago, eta esango neke lasterketa horietan, bueno, batez San Remo, ba, irabazteko aukera polita deko zela, ez. Olako ziklistak, ba, nik uste, ba, 50 urterik behin agertzen dien ziklistak eta bueno, guri tokatu jaku beragaz lehiatzea urbiletik potentzial izugarri hori ikustea, eta benetan ba, askotan nik uste baia gure mentalitatea pixkat aldatzen dela, eta podiumaren bila lehiatzen hasi diela, ez, edo hasi garela karrera askotan, ze ikusten da bera beste puntu batekin dagoela, eta zain zaila da berari jarraitzea edo aurre egitea. Orain Italiako blokea bukatuta zu itzuliari begira egongo zara, esan duzun bezala, zure urteko helburu handienetakoa dela. Ez dakit zu helburukin joango zaran itzulira, etapak lehiatze edo sailkapen nagusia lehiatze aldera? Printzipio sailkapen nagusia lehiatzen saiatuko naz, ez? Arazorik ez badauen, espero podiumaren lehian sartu ahal izatea. Eta, bueno, denbora galeraren bat badauen kontrolatu ezindakoa, bueno, gero ja etaparen batean zentratu beharko naz, baina, bueno, printzipioz sailkapen nagusiak. Aurtengo ibilbidea, azken urteetako formatua jarraitzen du, erlojupeko hasieran, gainera erlojupeko sailaz, azken kilometro osoa arbidean da, baita ere bigarren etapa bat laua, baina ezea jo dezake, eta gero hiru, lau, bost eta seigarren etapek gora bere handiak dituzte, batez ere bosgarren eta seigarrenak, bueno, hori erabakiko da itzulia. Nola ikusten duzu zuk aurtengo ibilbidea? Bueno, apur bat itzulian betiko esentzia hori mantenduz, ez?
etapa bat dau pixkat errezagoa ematen da bena, baina gainontzekoetan edozein etapatan sailkapen nagusian diferentziak egin aldie. Eguneko egunean lehiatu beharrekoa da, kronoa esan dozun bezala, exigenta izango da, eta bueno, eskertuko dut, azkenean egutegian ez dielako ezaugarri horietako krono asko topatzen, eta bueno, nik uste aukerak egotezela krono on batekin jazteko, eta bueno, gero pixkate Zamudioko etapa, bueno, egon die nobedade batzuk, ez? Eta bueno, etapa politak, nire entrenamendu inguruan egingo dienak, eta bueno, saiatuko gara aprobetxatzen, ez? Azkenean niretzako etxean konpetidutea beti berezia izaten da, eta bueno, horrek abantaila asko emongo dozku. Zu erlojupekotan ondo ibiltzen zarela eta Espainiako txapelduna izan zinela erlojuaren kontrako frogan. Zer nahiago duzu itzulian erlojupekoa hasieran izatea edo bukaerarako ustea? Erlojupekoa hasieran esango nuke, ez? Ja holan pixka kalkuloak ataratzeko errezagoa da, ez? Azkenean bueno, niri jatez guztetan orokorrean erlojupekoan erabakitzen diren lasterketak nahiago dut erlojupekoa lehen egunetan izatea, eta gero ja horren arabera estrategia aldatzen joatea, arriskatzea gehiago, edo zeure abantaila hori defendatzen joateko aukera dekozu, ez? Beraz, niretzako holan gustora. Eta behin itzulea bukatuta, Alpetako turren ere egongo zara, eta gero urteko erronka handienetakoa iritsiko da Italiako Giroa, aurten ere sailkapen nagusiari begira hartuko duzula, ez? Bai, bueno, azkenean beti detaila prestatzen duten karra bat izaten da Giroa, eta bueno, aurton urteko helburu garrantzitsuena hori izango da. Eta ez dakit hor joango gara, ez, bai Mikel eta bai neu segurazki biok sailkapen nagusian sartzeko aukera izango dugu, eta bueno, azkenean aprobetxatu beharko da bai, ez, beste Pogačar edo Roglic pixkat normalean favorito izaten dien txirrindularien falta aprobetxatu behar dugu nik uste, eta pentsatze dut podiumerako aukera politak izan dugu zela. Esaten genuen, sailkapena izan behar dula zure helburua, ez? Mikelekin batera eta Damiano Carusorekin batera agian lehiatzea sailkapen nagusi hori eta maglia rosa lortzen saiatzea. Bueno, Damiano printzipioz ez da Giroan izango, turrerako egongo da. Eta Mikel eta ni izango gara aukerak, ez? Azkenean, nik uste itzuli handi baten gorra bera asko egoten diela, eta behintzat karrera hasieran bi aukerarekin joatea taldearentzako esango nuke garrantzitsua dela. Beraz nik uste hasiera baten bi kartakin jokatuko gula, eta gero lasterketak aurrera inala igual apostu egingo dugu aurreren dauen edo indartsuen sentitzen den ziklistaren alde. Egia da, itzuli handiak gorabehera handiko lasterketak izaten direla, egun asko direlako eta erregularra izatea zaila dalako, baina zu bereziki erregulartasun handia erakutsi izan duzu itzuli handietan. Igual nire doainik garrantzitsuena hori da, ez, konstantzia eta erregulartasuna. Eta, bueno, bai lanerako, zein bai lider bezala hor mantentzeko, nik uste garrantzitsua dela, ez, eta baina arte emaitza honak emondostez. Baina, bueno, azkenean, ez dau nire esku, eta saiatuko gara behintzat egunean heltzen bertara, eta holan bai lider modun, zein bai langile modu, neure honena eman ari izango da, seguro. Argi daguna da, eta esan dugu hasieran Pogačar eta baita ere Roglic besteen gainetik daudela, hainbatean, eta maila handiko txirrindulari direla, edo maila gorenekoak direla. Giroan ez dira egongo, ez Pogačar ez Roglic, baina baita ere Joao Almeida egongo da, Richard Carapaz egongo da, Simon Yates egongo da, goi mailako txirrindulariak, eta adibidez Simon Yates oso ondo hasi dela Paris-Nizan adibidez. Uste duzu,
zurekin eta Mikelekin bien artean hauei aurre egiteko gai izango zaretela eta Euskal Herrira Maglia Rosa ekartzeko moduen egongo zaretela? Nik uste dut aukerak erreala diela, ez? Naiz eta bi esloveniarrak lasterketan ez egon maila oso altua dau, baina horrek aukera gehiago zabaltzen dugu, euskarrera pixka zabalago uzten dugu, eta nik uste aukerak errealak diela. Eta gainera, talde indartsua izango dugu, printzipioz bi aukera izango dugu bai, eta horrek abantaila estrategia aldetik, abantaila importantea suposatzen dugu. Eskerrik asko, Peio, azkeneko galdera bat egin nahi nizun, bizkat zaila agian erabakitzeko, baina bota beharrekoa. Aurtengo bi helburu nagusiak Giro eta itzulia izan da, zer nahiagoko zenuke zuk Euskal Herriko itzulia irabaztea edo Italiako Giroa irabaztea? Hombre, bat aukeratu beharko nuke, Giroa aukeratuko nuke, ez? Baina, azkenean 3 asteko itzuli bat dalako, baina, nire karrera gogokona itzulia izaten segituko dugu, eta hor etapa bat irabaztea ontsen momentuen, Giro etapa bat irabaztea, baina balore gehiago emongo nioke, hori bai, seguro. Eskerrik asko, Peio, zure denboragatik eta gurekin egoteagatik sorterik onena oain, Tenerifen zaude badakigu, eta hor aprobetxatu nuen entrenatzeko eta ere euraldi honaz gozatzeko, eta sorterik onena hemendik gutxira Euskal Herriko itzulian ikusiko dugu elkar. Eskerrik asko. Mila esker, laster arte.